Kaixo, Iñaki. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Iñaki. Kasko. Iñaki, zu psikologoa zara eta hainbat arlotan espezializatu ere bai, ezta? Bueno, ni psikologia egitetik aparte, sartu nintzen bero beste xaltxetan, adibidez Gestalt enfokean edo, psikologia humanistaren barruan, baita bikote eta familiterapia sistemikoan, nola gero PNL-en ere. Bai, badira esango dugu, beti ez entzun izan dugun edo ikusi izan dugun psikologia arloak, eta gero badira, berriagoak edo badira formakuntza berriak, ezta? Hori da. Zeren, azken finean, garai batean, psikologia gauza txarretaz arduratzen zen nolapait, soilik edo nola sartzen ginen gatazketan nolapait, ez? Eta gaur egun edo azkenek urtetan saiatzen gera gauza konpontzen edo nola hobeto moldatu ere jorratzen. Zentzuretan, behar da ez bakarrik zentratu hitz itxusia jartzen jendeari edo etiketak, baizik eta aldatzen. Eta Iñaki, gaur hipnosiari buruz hitz egin nahiko genuke zurekin, hori ere psikologiaren parte da. Bai, zeren tresna polita baita, nik behintzat ala saiatzen naiz izatea, pertsonek beren barruko adimen naturalarekin bat egin dezaten. Eta zentzuretan beuren gaitasunak piztu ditzaten, hor bai daude nolapait altxorrak gure barruan, gure barne funtzionamendu naturalean. Eta, modu erraz batetan bat egin ezkero norbere buruan, eta nik horretan laguntza zaetzen naiz, ez bakarrik beste baten laguntzaz, baizik eta norberak ere ikasi ezake bere buruarekin bat egiten, eta ondo eramaten. Hori baita helburua, ondo eramatea norbere buruarekin. Zergatik erabaki zenuen hipnosia lantzea? Egia esan, enuen bilatu horrela modu zehat batean, horrela PNL-en barruan, hori sartzen da, azken finean laguntzen du oso modu errazean edo erosoan, barne kontuak pizten, barne baliabideak. Eta, ez dut ukatuko baduela bere morboa edo bere xarma ere, zerak ez, kontuak. Baina, lehenengo hartu nuen besteak laguntzeko modu bat zela, eta gero konturatu nintzen norbere onurentzat ere oso baliagarria zela. Eta beraz, ikusi dut, azken finean, pertsonako hobeto bizitzeko modu bat, jarrera bat zela ere, gisa hartu ditekela. PNL hizkiak aipatu dituzu, PN eta L, azalduko diguzu zertan hasi aurretik zer den? Izena itxusia da, gero. Ez da erresi ulertzen. Bai, programazio neurolinguistikoa, esan nahi behitu. Eta, esan nahi du, neurri batean, ohiturak hartzen ditugula, pentsatzeko edo sentitzeko eran, eta egin daitezkela gauz horiek berrikasi, beste modu batean programatzen edo norbere buruak aukeratzen, askeago izateko esango nuken, ez? Eta hori neurologiaren legeak kontuta hartuz, respetatuaz, egiten da. Eta linguistikaren neurri batean hizkuntza kontuta hartzen bai dugu, hizkuntza natural zare dut hitzena, nola gorputzaren hizkuntza ere. Eta tresna horien bitartez. Hipnosiaren onurak jarri dugu izenburua eta horri buruz hitz egin behar dugu, baina egia da hipnosiak baduela horrelako kutsu telebisibo bat edo jendeak oraindik ere mesfidantzaz begiratzen dio, ez da? Ena barritzen, zeren ikusi diren gauzak telebistan edo pelikulatan ere, ala izan baita, ez? Jendea gauza arraroak egiten publikoki, eta inork ez du galdu nahi bere itxura ona, noski, ez? Eta inork esango nuken ez duela ere galdu nahi bere kontrola, eta ondo iritzen zait. Badaude modu ezberdinak hipnosia egiteko, eta gu saiatzen gara modu permisiboan zaten dena jorratzen, eta horrek ez nahi du kontrola beti pertsona berak daukala bere esku, eta zentzorretan bidaitxo hori bere barruko sentsazioetara edo barne bizipenetara egin daitekela beti pertsonak izan da bere eskutan azken hitza. Beraz, hor, ez da inolako araz, hori denak onurak dira. Hori da permisiboa, ez da, norberak onartzen duenean, eta hipnosia hobeto, zer den hobeto ulertzeko, klinikoa, hipnosi klinikoa, zer da? Azalduko diguzu? Zertarako erabiltzen da? Klinikoak, arazoak daudenean, hobetzeko eta baliabideak pizteko pertsonarengan, zeren, mugatuta bai dago pertsona bere bizitza kalitatean. Eta, ez dakit, zenbait lekutan, zailtasunak baldin baditu pertsonekin mintzatzeko, edo bakarrik egoteko zenbait beste egoeretan, edo gero ikusiko dugun bezala, edo zeinek ondo egingo lukeen eta berak ere egiten zuena garai batean, ikusten baldin badu mugatuta,
jo beharko genuken maila batera non baimen ematen zaion edo ukatzen zaion barrutik pertsonari hori egiten, edo hori ez egiten. Beraz, azken finean hipnosiak suposatuko lukena izango liteken jaistea leku batetara, non baimena horiek piztu daitezken, edo dagoeneko dauden debekuak ahuldu ere egin daitezken, hori klinikoan egiten da. Baina horretara iritsi gabe ere, funtzionatuko luken besterik gabe, bizita bat egiteko modu gisa, norbere buruari, eta norbere sentsazioei. Eta hori berez, besterik gabe, atsegina eta onuragarria da. Bizitzeko era bat ere, norbere buruarekin, norberearen erritmoarekin bat eginez. Beraz, ongi ulertu baldin badut, izan daiteke esate baterako beldur batzuk galtzeko? Adibidez, beldurrakin asko egiten da. Zenen, beldurrak noski pertsona babestu nahi du, aruntzago ez joatearren edo ekiditetik zenbait arazo, baina askotan beldurra bera arazo bihurtzen da. Eta orduan ikasi duenean pertsonak hori irtenbide bakarra erabiltzen, irtenbide bakar gisa erabiltzen, har dezake beste bide batzuk, eta konturatu adibidez, zenbaitetan aurre egitearen bitartez, ausartzearen bitartez, ere, presizki zerian, beldurrekin askoz gehiago lortzen dela. Eta hori, nolabait, baimen hori eman dizaion bere buruari, hori hipnosiak laguntzen du, pertsona gauzak beste modu zabalagoan, malguagoan hartzen, estutuaz, hori garun logiko konstientetik gehiago egiten da, horrela estutzearen. Zabaltzena berriz, garun natural inkonstientotatik gehiago. Eraginkorra izango da, lehentzuk esan bezala, permisiboa bada, ezta? Konfiantza bat sortzea, profesionala eta pazientearen artean hurbiltasun bat, ezta? Bai, oso garrantzitsua da hori, eta zentzu horretan, hipnosia zentzu horretan, funtzionatuko lukeen baitera lagunen artean edo familian, batzutan funtzionatzen du modu eskorrean, zera dut, konfiantza giro batean aldizute proposatu igual konbenitzezkizun gauzat. Gertaziteken. Baina, profesional batzuen artean ibilita, gerta daiteke, konfiantzera bazten badezu, besteak proposatzen dizuna ere iten badizu eskaini edo proposatu, azken finean akordio baten menpe gertatzen da guztia, eta hor, ez dago arriskuri, baizik eta onurak. Baizik?